Vale, ahora haz feliz, por favor. Si no te importa, es que como el brazo, como tengo que hacer cosas. Si el coldo no me viene. ¿Eh? Este se mueve. Ahora, a ver si se queda ahí quieto. Ay, a ver esto. Ay. Coldo no parece que vaya a venir, así que. Bueno, pero voy a estar un ratito. Dai, sai che inizia il pescato. Oddio. Vale. Vado per il microfono. Bat. Bi. Vado per il. Venga, bat. Bi.
eta 3. Eguerdion eta erdi gaur ere, hor, errubia ikusteko asmotan zabiltzaten batez ere errugbizaleok eta oroar pantailaren aurrean eta gaurko norgehiagokara jarraitzeko asmotan zabiltzatenok. Gaurko jardunaldia, laugarrena, Espainiako ohorezko mailakoa eta aurrez aurre landare toki rugby zelaian Hernani eta Uribe aldea eta Hernani eta partida oraintxe bertan hasi da. Erdiko sakea Hernanik egin du. Eta ikusten duzuen bezala, zelaian erdian izango da Uzartze bildua. Eta kaso honetan, Uribe aldea taldearen alde. Partidako lehenengo Uzartze bildua. Eta gogora dezagun, esan dugun bezala, laugarren jardunaldia dela, baina berez Hernanik 3 jokatu ditu. Laiztera aipatuko ditugu, jokatutako norgehiagoka, sailkapenak eta bestelako xehetasunak. Bitartean jarrai ezagun jokua, partida hasi zenetik minutu bat bete da oraintxe bertan, Uribe aldea nagusi, baloiarekin esan nahi dut, eta jokaldia eskuin aldera, markagailu aldera, eskuz jokatu dute bizkaitarrek, eta orain biztan da, ohiko jokoan, zuloak egin behar dira, tarteak egin behar dira, kontrario gainditzeko eta horretan, Uribe aldea ari da saiatzen, bigarren fasea egin dute aurrelariek, eta orain 3. faseko jokaldian, berriro baloia kontroli gabe eta zorionez Hernanirentzat zigor kolpea, Uzartze ireki horretan egin dutena bizkaitarrek, nonbait epaileak adierazi duenez, baloiaren irtera estaltzeagatik edo jokalariren bate bere burua gainera botatzeagatik. Eta ondorioz Hernanik aukera izango du, bizkaitarren eremuan, 22 metroko lerroaren parean, eskasa ateratzeko, alboko sake ateratzeko, eta baloiaren jabe dira Hernaniarrak hilaratzean denak jokalari guztiak, zazpina talde bakoitzak. Ea landuteko jokaldi horietako ongi ateratzen zaien, horpokatzaileak bikain, jauzilariak edo saltokariak ere bi eskutara hartu du baloia eta orain ezkerraldera Anartzelosei bideratutako baloia, Arizetak, Uzartze irekia eta ezkerretara berriz, Ensego lerrutik, bospasi 7 metrora, Hernani erasoan, eskura jokatu nahian, eta baita eskura jokatu ere ezkerre galean, eta marrazainek adierazi duenez, albora irten da Hernaniko jokalaria beraz, eskasa izango da, besterik adierazten ez badu, epaileak. Jokoz kanpo adierazi die, bizkaitarrei ondorioz, aukera aparta, jokaldiari jarraipena emateko, Beñat Arizeta baloia eskuetan duela, ostikoa txoz albora bidali du baloia, eta hortik abiaraziko du Hernanik, eskasean, alboko sakean, ahal bada baloia garbi irabazi eta metro batzuk egin, Uzartze laxoan, lehenen zeio egiteko asmo biziarekin ez da ongi atera, baloia galdu egin dute, ez da alboko sake hori Hernani nahi zuen bezala atera, eta ondorioz Uribe aldeak aterako du alboko sakea. Beraien eseulerrutik dozena bat metrora, 15 metrora, Arriatzu Barazkien iragarkiaren azpialdean, han baititugu, partidura aipatzen ditugun Hernaniren babesleak, Eixot, Autosuedia, Volvo hor ikusi duzen bezala irudietan, eta kontrolik gabeko jokaldia orain bai, Hernanik erasoari egingo dio, kontraerasoari edo zanko enuke, baina ez, aurrez epaileak
txistua jo du, jokaldia eteteko, eta jarraitzen dute Uribe aldearen ensego lerrutik, 10 metrora eskasa Hernaniren alde, beraz ikusiko duzuen bezala, aukera ongi ateratzen bazaie jakina, edo Uribe aldea lapurtzen ez badu, hortxe, hasiera baten ez dute kontrolatu, baina bai, orain jokaldia berrara behazi dute, Hernaniarrek Uztartze irekian jaso, Uztartze laxoa osatu, eta metro batzuk irabazi ondoren, ezkerraldera, Urume aldera, ostikadatxoa erasoan, baina kanporatera da. Anartzelo segike jaurtitako baloi hori, eta beraz Uribe aldearen alde izango da oraingoan, irteteko, defentsatik irteteko aukera zangoz. Laugarren jardunaldiko norgehiagokak, besteak beste, gero aipatuko ditugu, baina atzo 2 partido jokatu ziren, Universitatea Bilbao Rugby Gernika Rugby taldearen arteko norgehiagoka, Gijon AVK bera, eta gaur Hernani Uribe aldeaz gain, Gaztedi Launika, eta Getxo Oviedo jokatuko dira, edo jokoan dira dagoeneko. Jarraitzen dugu hemen Landare Toki errugbi zelaian. Lehen zatia hasi zenetik 6. minutua bete da jadanik, eta jokoa nolabait erdialdean dago, zelaian erdialdean, baina Hernani nagusi baloiarekin, Beñat Areiz eta ezkerraldea jo du, baloia eskuetan duela, eustea lortu du ondo, eta defensa zorrotza egiten ari Uribe aldea. Horren ondorio, zelai erditik pasa dira, eta baita ziego kolpea eragin ere bizkaitarrek. Gogoratu behar dugu, lehen jardunaldian Hernanik ez zuela partidari jokatu, atzeratuta ez egokiolako berez, eta Uribe aldeak aldiz etxean galdu egin zuen, indarsu diharduen Universitatea Bilbao Rugby taldearen kontra etxean galdu zuen, Ardantzaz zelaian 9-40 bigarren jardunaldian, Gijonen jokatu zuen, eta hor bai, Uribe aldeak 14 eta 38 irabazi zion Gijoni. 3. jardunaldian, etxean jokatu zuen, Euskaldunen arteko derbian, eta Uribe aldeak 20 eta 43 galdu zuen Gaztediren kontra, Ardantzaz zelaian. Ikus dezagun, zigor kolpe horren jaurtik eta agetara, ez da ailegatu, beraz, ondorioz, jarraitzen du 8. minutuan markagailuak Landare Toki errugbi zelaian, huts eta huts, eta erasoan irten da baloiarekin, Anartz erosegi, baina ez dute lortu baloiari ongi ustea, eta Beñat Ariztari aitzinera horrela erori zaio. Gero, aipatu dugu atzoko partidak kontuan hartuta nola dagoen momentuz. Ea ba, jokoarekin jarraituko dugu, momentu honetan Hernani zelaian diardu jokoak. Uztartze irekia bizkaitarrek ongi lortu dute baloiaz jabetzea, eta eskure eskuinaldera, errekaldera, baina hasiera batean defentsak lapurtu egin du baloia, han egalean, baina
zigor kolpea adirazia zeukan, epaileak hortxe aterako dute, ikusten zuen bezala iragarkiak, Hernaniko kronika, egunkaria, esiak eta ateak, sare lantegiak eta usurbilen den saltoki handia horiek ere, aipatzen ditugu eta aipatu beharrekoak dira Hernaniren babesleak direlako, iragarki horien azpialdetik aterako dute, jaurtiko dute agetarantz, zigor kolpe hori gauzatu edo transformatu ahal izateko, eta partidako lehen 3 puntuak, lehen tantoak, eskuratzeko bizkaitarrek. Uribe aldeak gehien bat Mungian du kokagune nagusia, eta utz eta 3 aitzineratu da, aurreratu da Uribe aldea. Zigor kolpe hori ongi baliatuta, eta orain Beñat Arizeta, gerdiko sakea, gorantz, denbora ematearren taldekidei, baina ikus dezagun zertan den jokaldia, baita lortu ere, lapurtzea ere, edo bereganatzea ere, eta ezkerri galdera, Urrume ibai aldetik, Anarzelosik aberazi du jokaldia. Aurrelarien arteko norgehiagoka, biztan da. Nagusi behin eta berriro. Arratibelek ongi jarri du baloia eta bai bera bereganatu ere. Eta eskuinaldean, eskuineko marraren parean orain uztartze irekia, zigor kolpea, Bizkaitarren kontra, Anarzelosegi baloian jabe azkar, baita jokaldia abiarazi ere, baina 10 metrora ez zeudenez Bizkaitarrak eta gainera defensa egin nahian, beste zigor kolpe bat, eta orain ensegulerrutik, Bizkaitarren ensegulerrutik oso metro gutxira, 8-10 lerrora, lerro edo distantziara. Eta bi tartean, Hernaniko jokalari bat min hartuta, eta jokaldia eten da. Ea denbora eskatzen ari dira, geratzeko denbora. Bien bitartean, Hernaniko jokalariak zigor kolpe hori jokoan jartzeko. Uribe aldearen ensegulerrutik, 15-18 metrora, baina Sánchez jokalaria, Hernaniko arroina, lurrean da min hartuta, eta bain ikusi beharko dugu. Zer gertatzen zaion, jarraitzeko moduan den edo ez, bitartean etenaldia. Gogoratu, hemen Landare errobi zelaian, Landare toki errobi zelaian, partida zezenetik 13 minutu bete dira, utz eta 3 Uribe aldea aurretik, Sánchez kanpora aterako da, eta bere ordez, Beñat, iradi zelairatuko da. Arroinaren ordez. Azkeneko norgehiagokan, Hernanik 9 eta 46 irabazi zion Oviedori. Eta gogoratu, berak jokatuteko lehen norgehiagokan, 15 eta 14 irabazi zela Getxo taldeari, hemen Landare toki errobi zelaian. Jokoan jarriko dute berriro baloia, kasu honetan, oraingoan, eskaz alboko sakea Hernaniren alde, gaur gazte batzuk
ari dira jokoan. Eta ikusi duzuen bezala, eskasala luze jaurti ondoren, bi eskutara gibelean atzean hartu, eta orain ustazela joan, ensego egiteko asmo biziarekin etxeko taldekoak. Ez da aparte, baina azkenean ezkerrera jokatzea Nartzelosegik, eta baita partidako lehen ensegua ere Hernanik. Eskura jokatutako baloia, Hagen azpitik pasa, eta beraz, lehenengo ensegua, 5 eta 3, Hernani aurretik, aukerrez pagaude. Garbajoa izan da, ensegu gilea. Eta orain oso errex utzi dio transformaketa hori lortzeko aukera, Beñat Arizetari. Dorioz, hori gertatu da. Hain justu ere. Zazpi eta 3, Hernani aurretik bere txapelketako 3. partidan, baina berez, 4. jardunaldiari dagokio gaurko norgehiagoka. 15. minutuan egin du Garbajo ensegua. Aurretik zigor kolpeak gauzatu egin baitu Uribe aldeak, eta gero, 7 eta 3koa baliatu du, 7 eta 3ko markagailua baliatu du, Beñat Arizetak Hagen artetik baloia pasaraziz. Ez dugu aipatu, baina denbora desente dugunez partidan zehar, eguraldi aparta, ez aurrekoan izan genuen bero sapa, bai eguzkia presenta, laino artetik agertu da, zelaia bikain jokatzeko, eta beraz dena errobian aritzeko aparta. Eskasa atera ondoren, Nartzelosegi bereganatu du baloia berdegunetik, eta orain bigarren faseko jokaldian, erasoari eskura jokatu, Hernaniarrak, Armaila aldera, Garbajo berrio baloiarekin, Beñat Arizeta jaso du, alboko marratik 5 metrora, baloia kontroli gabe, berdegunean, Uribe aldea nagusituko da, segurazki, orain atera egin behar dute, behar bezala, baloi hori, eta baita atera ere, aurrelarien arteko norgea oka bitartea hemen haserrealdia alde batera, baina hori gaindituta jokoa jarraituko du, jokatu egin behar da. Eta ikusi duzuen bezala, zigor kolpea epaileak adierazitakoa. Kontaktuko kiroletan, haserrealditxoak tarteka izaten dira, eta beraz, hori gainditzen ere jakin behar da. Beraz, orain aukera Uribe aldeak, zigor kolpe hori baliatu, eta Hagen artetik baloia pasarazteko 3 laurdenetako erdiak. Ea 19. minutua betetzear, 7 eta 3 momentuz, baina aukera ezin hobea du, 40 metrora hor nonbait, eta iaia Hagen aurretik baloia jaurti eta pasarazteko. Bidea ongi hartu du baloiak, eta baita gauzatu ere, beraz, 19. minutuan, 7 eta 5.
erdiko sakea Beñat Arizetak, ez du iragango, ez du pasako 10 metroko lerroa, eta ondorioz, zelai erdian, Uribe aldeak uzartze bildua eskatu du. Bueno, laugarren jardunaldiko atzo jokatuteko partiduen berri badaukagu. Hain justu ere, Universitario Bilbao rugby taldeak 41 eta 30 irabazi zion Gernika rugby taldeari. Beraz, Bizkaitarren arteko derbian, eta Gernika iaz maila galduta, Gernikak gaur ez du, edo atzo ez zuen irabazerik izan, bere herrialdekideren kontra Universitario Bilbao rugby taldeak, eta momentuz, denboraldi bikaina egiten ari dira bilbotarrak, eta beste norgehiagokan, hau bai pixka bat antzeman zitekeen, Gijon Gijon rugby taldea igo berria delako mailara, eta Donostiakoak UBK bera espaldimadaari ere emaitza onak lortzen orain arte, atzo bai. Huts eta 38 irabazi zioten donostiarrek Gijon taldeari. Hoi biak beraz atzoko emaitzak. Eta gu jarraituko dugu hemen, Landaretok errugbi zelaian, laugarren jardunaldiko norgehiagokarekin. Zelai erdian, uztartze bildua, eta Bizkaitarrek uztartze erdia jarriko du jokoan, pasabidean baloia sartu, eta nahiko orekatua, uztartzea aurrelarien indarra orekatua izan da hor, eta baita Uribe aldekoek ere baloia atera, zangoz erasoan jokatu, baina kontraerasoa orain, goitikako baloi hori, baina berriro itzuli egin dute Uribe aldekoek baloia, eta Arnart Zelosegiri baloia erori arren, ez da aurrera erori, eta berrabiarazi dute jokaldia uztartze irekia, eta zigor kolpea Hernaniren alde, Uribe aldekoek ez usteagatik, plakatu ondoren ez askatzeagatik jokalaria. Plakatua alegia, Beñat Arizetak luze, baina ez da atera, ez da albora atera, entsegu esparru hila deitzen dugun horretan, atera da, eta ondorioz, bueno, defensan izango da, baina Uribe aldeak baloia aterako du, Bizkaitarrek hain zuzen ere. Ezkerraldean, zelaian ezkerraldean, ibaitik ezkerretik ezkerraldean jaso dut Hernaniarrek baloia garbi, eta orain erasoan jokalditxo antolatuta, Arnart Zelosegi orain arte oso aktibo, askotan gertatzen den bezala, baloia lurrean utzi du, berdegunean Beñat iratik ezkerraldera, baina aurrera erori zaie pase horretan baloia Hernaniarrei, baita baliatu, aprobetxatu ere, Uribe aldeak, jokaldia berrera berazteko, uztartze irekia eta aldez aurretik markatua zeukan epaileak, aitzin pasea, aurrera pasea, uztartze bildua izango da. Uribe aldearen zelaian, hagen aurrez aurre, izango da uztartze bildu hori, baina Uribe aldearen zelaiaren erdialdean hain justu ere, beraiek aterako dute Bizkaitarrek, eta
lehen aipatu dugun bezala, oreka indarrean, Uribe aldeak irabazi du, ostiko zorrundu nahian defentsan, baina atera da, bai, Marrazainak adierazi du baloi atera dela, beraz, eskasa alboko sakea, Hernaniren alde, zelaiak duen ikurrinaren parean, eta Orona igogailuen iragarkiaren azpialdean, eta baita papergintzan diharduen Garbi lantegiaren azpialdean, iragarkiek adierazten dutenen azpian, Hernaniren alde alboko sakea, hilaratzea ez osoa, eta bikain hartu dute baloia gibelean, eta baita erasoan jokatzeari ekin ere, baina aurrelarien talka izango da hor, 10 metroko lerroaren parean, Hernaniren alde, eta zigor kolpea Hernaniren alde momentuz, baloiari ongi eusten dio Hernanik, baloi irabazi edo zigor kolpen bidez. Baina eta Arizetak, esango dugu defensako ostika da, bere zelaian zegoelako, eta orain alboko sakea Uribe aldearen zelaiaren 10 metroko lerroaren parean. Gogoratu, partida hasita gutxira, aldaketa bat egin behar izan duela Hernanik, Adrian Sánchez lesionatu egin delako, min hartu duelako, eta ondorioz Beñarti iradia atera da, eta orain zergatik, zer adierazi du epaileak. Eskasa lapurtu dute hasiera baten Uribe aldeak, baina zigor kolpea adierazi diete Bizkaitarre, Ganartzelosei joan jarri du, Beñati iradi, baloia tinko hartuta, uzartze iradia irekia eragin, baloia askora jokatu nahian, Armaia dela Garbajo baloiarekin, eta ongi plakatua izan da, Hernaniarra, baina Beñata Arizeta baloia aterako du, eskora jokatu, Arrati Belek baloia hartu du, baina nahi gabe, konturatu gabe, aurrera pase egin du Arrati Belek. Jokoa etenik dago, eta bitartean 15koak emango izkizuegu, Uribe aldearen aldetik, lehen lerroan, batzen bakierekin, Garikoz Leiba, orpokatzaile Endika Mari Gomez, Eskuin Arroña hiruarekin, Nugizar Balantxi, ea ongi esaten dudan. Endika Elgezabal izan da, lehen esan dugun bezala Eskuin Arroña hiruarekin, eta biarekin eta hiruarekin Nuxari Balantxi bat ze. Beraz, Eskuin Arroña hiruarekin bigarren lerroan, laurekin Jose Ignacio Medina, eta bostarekin Ibon Unibaso, 6 zenbakiarekin hirugarren lerroan ezkerrean, Aitor González, Eskuin hegalean, 7 zenbakiarekin, Javier Sánchez eta 8arekin Giltza, Aitor González, uztartze antolatzailea edo erdia esango genuke, Iban Tebez Molina, 10 zenbakiarekin, joko zabaltzailea, Ignacio Arguero, ezkerregalean, hirurlaurdenetako lerroan, Zakariae Durajo. Hori izan bezala, ezkerregalean, Eskuin hegalean hirurlaurdenetako lerroan, Gaizka Isasi erdietan, Lucas Arguero 13 zenbakierekin, eta Juan Pablo Mejía Suárez 14rekin. Eta gibelean 15arekin, Eneko Cacigas. Ordezkoak, Sergio Michelena, Xavier Madariaga, Ager Benitez barkatu. Jarraituko dugu zerrendarekin, Unai Daniele, Kimez Zarauza eta Mikel Romero. Entrenatzaileak, Luis Benito de la Rosa eta David Hernández Abad. Hori Uribe aldearen taldearen osaketa.
Gainera, Uribe aldeak jaurti du zangoz, zigor kolpeari ondoren, Beñat Arizeta jaso ondoren zangoz Hernani, kontraerasoan, eskuin hegaletik, marraren pare-parean, uztartze irekia, bikain jarri du jokoan baloia jasota, Oian Salbidek, eta pixkanaka, eskuko jokaldia ari dira antolatzen, Hernaniarrak, uztartze irekian, defentsa zorrotza, baina zigor kolpea. Zigor kolpea hori behaldeko enkontra da gainera txartel hori bat, jaso du bertako jokalariak, talde horretako jokalariak. Jokaldi horretan. Ikus dezagun, uste dut joko zabaltzailea dela. Ignacio Agero bera baldin bada benepen. Zigor kolpe horren ostean, zangoz Erranik, alboko sakera, alboko marrara esan nahiko genuke. Eta Bizkaitarren entsegolerrutik, 10 metrora jarriko du Erranik hain justu ere. Xabat Zumeagak baloia jokoan, luze, baina orain arte ez dira behar bezain ongiari Hernaniarrak eta baloia lapurtu dute. Gaur arrosa ilunez jantzita dihar duten Uribe aldekoek ala ere zigor kolpea. Eta ensegolerrotik nahiko hurbil 15 metrora esango genuke. Azka jarri nahi zuen Nanartzelosi jokoan baloia, baina Arizetari eman eta jokaldi antolatuko dute segurazki Hernaniarrek, hori da. Ohiko ari da pixka bat gertatzen azken aldi honetan, zigor kolpe horiek eskura jokatzen ikustea. Aurrelarien bitartez, orain gontan tarteak egin nahian, eta orain eskuin aldera eraso eskura, baina zaila zeukan, defentsa zorroka zeukalako Garbajok gainean, eta berriro behin eta berriz, Oian Salbide Hernaniko uztartze erdia baloia jokoan jarri nahian, beste jokaldi batean, beste fase batean. Zigor kolpea, orain ikusiko du, gogoratu, Oviedo ez, barkatu. Uribe aldea, jokalari bat gutxe horrekin, diarduela 10 horrekin. Eta txartel horia, Beñat Iradiri orain Hernanikoari. Hain justu, 33. minutuan. Aipatuko dugu orain baliatuz etenaldia. Erraniren 15koa lehen lerroan, bat zenbakiarekin Einar Arratibel, bi zenbakiarekin orpokatzaile lanetan, Xabat Unzue eta hirugarren hiru zenbakiarekin lehen aipatu dugun Adrian Sánchez, min hartuta zaleia utzi behar izan duena. Bigarren lerroan 4 zenbakiarekin Andoni Odriozola eta 5 zenbakiarekin Markel Lakadena. Hirugarren lerroan ezker hegalean Marko Laizola eta eskuin hegalean Xavier Lucas, 8 zenbakiarekin giltza Joseba Díaz de Mendibil, uztartze erdia Oian Dominguez, lehen Salbide esan dugu, baina Oian Dominguez da, 10 zenbakiarekin joko zabaltzailea Nartze Elosegi, eta hiru laurdenetako ezker hegalean, Beñat Arizeta 11rekin, eta 14rekin eskuin hegalean, Peru Burugain erdian, 12 zenbakiarekin eta 13 zenbakiarekin, Aimar Gorrotxategi eta Iker Garbajo. Gibelean, 15 zenbakiarekin, Jokin Olea. Eta ordezko jokalariak, 16 zenbakiarekin Jonander Zapiain, 17rekin Beñat Etxarri,
Beñat Iradi, ja zelairatu dena Sánchez ordezkatzeko. Kepa Mijangos, orain arte, esan genezeko ohiko jokalaria izan dena. Eta Iker Eizmendi, Martxel Aramendi, Gaizka Arrizabalaga eta Jokin Garzia. Eta, bueno, errani badu entrenatzaile esan genezake Patrick Polidori, baina berarekin, beste persona batzuk ere laguntzen diardute, Paola Andrea, Juanjo Lakadena, horiek denak ere pixkat laguntzen, beharrezko baita talde handi batean, Javier Etxeberria, Igos Janmark eta Gaizka Balerdi. 35 minutua betea Landaretok Rugby zelaian, eta orain Uribe aldea da zelaian, Erraniren zelaian. Beste aldaketa bat egin dut, Hernanik, hain zuzen ere 17 zenbakiarekin Beñat Etxarri zelairatu da. Gogoratu behar da, Beñat Iradi kanpoan dela eta Beñat Iradi arroin zela, beraz lehen lerroan, arauak agintzen duen bezala, lehen lerroan 3 lehen lerroko jokalariek jardun behar dute eta horregatik aldaketa momentuz egin duena Hernanik. Baloia eskuetan, Hernaniko urtzartze erdiak, baloia biken jarri du oian Dominguezek eta baita baloiaz jabetu ondoren jokaldi antolatzen saiatu ere Hernaniarrak, baina zigor kolpea aldiz Uribe aldearen alde. Momentuz 7 eta 6 puntu tanto bateko aldea Hernani aurretik markagailuan. Arauzko denbora agortzeko 45 minutu geratuko dira, tenalditxoak izan direlako. Etenalditxoa, esan dugu partiduan hasieran, eguzkia laino artetik atera zela, eta une honetan bete-beten jotzen du zelaian. Osperoa espalin badere oso altua gaur, Uribe aldea aukera edu orain defensa zorrotza egin ondoren, egin ezkero, baloia jabetu, Hernani delako orain di baloiaren jabe, baina oso elsego lerrotik oso hurbil, oso hurbil. Eta lare jarraitzen dute Hernaniarrek, baloiaren jabe. Anar Zelosegik jasoko du berdegunetik baloia, eta baita ostikoz jo ere, defensako ostika da jakina, eta jokaren arteko lehia baloiaz jabetzeko. Ostikoz jo du Jokin Oleak, baina aurrez aterea zen baloia albora, eta Uribe aldeak hain justu ere 3. lerroko jokalariak aterako du, Aitor Fariasek. Ikusten zen bezala, 6 zenbaki duen jokalariak. Jokalari guztiak hilaran jarrita, 7, eta aurrean bi eskutar hartuta baloia, Uzartzelaxoa osatu, eta 5-6-7 metro egin dituzte Uzartzelaxoan bultzaka. Ea 20 metroko lerroraino ailegatu dira. Eta jarraitzen dute Uribe aldekoek baloiaren jabe izaten, orain erasoa entolatu nahi zuten, baina Garbajo bikain blokatu du. Gaizka Isasi,
Lukas Argero, eta ondorioz Uztartze irekia, baina jarraitzen du Uribe Aldeak baloiaren jabe izaten. Dagoeneko Hernaniren 20 metroko lerroan, eta beraien kalte, Bizkaitarren kalte, zigorkolpea, Anartzelosegi jarri du bizi-bizi jokoan baloia, eta 10 metro ez usteagatik, zigorkolpea, eta gainera jokalari bat, txartel horiarekin, hain zuzen ere ikusten duzen bezala irudietan, 15 zenbake gibelekoa, Eneko Landia. Kanpora, 10 minutuz. Eneko Landia, beraz, Uribe bigarren jokalaria gartu txarteloria, jaso du txarteloria. Eta bigarren zatiko hasierako minutuak, jokalari bat gutxe horrekin egin beharko du Uribe Aldeak. Ben Adarraga gozogile lantegiak ere tarta eskaintzen du, eta orain erakutsi dute zenbakia irabazlea 9-3-8-7. Adarraga tarta ospetsua. Adarraga gozogintzen diardu aspaldiko urtetan, eta laguntzailea ere bada, Hernaniren laguntzailea, ea ba. Jokoak jarraitzen du. Eskura jokatu nahi zuen, Beñatarizetak orpokatzailearekin, Hernaniko orpokatzailearekin, baloia aurrera hori zaie, Xabat Unzue izan da baloia jaso nahi zuena. Eta biztan da, aitzinera aurrera hori ezkero, kontrarioentzat, Uztartze bildua. Han ditu Hernanik beste laguntzaile batzuk nolabait iragarkiak. KB, hori ere azken demoraldietan laguntzailea du Hernanik. Besteak beste armario gintzan diarduen lantegia. Bitartean jarraitzen du jokoak. Uztartze erdiak, Iban Ezekiel Uribe Aldeko Uztartze erdiak, baloia jokoan jarri du, baina ez dio etekinik atera Uribe Aldeak. Irabazitako baloi horri orain aldiz kontra izango du Uztartze bildua, beraz Hernaniren alde, eta saiatuko da txukun eta alde pixka batekin, Oian Dominguez Hernaniren Uztartze erdia, baloia betire alde pixka batekin, beraien taldekiren oinen artetik pasa dadin baloi hori jaso eta erasoari ekiteko. Pres, Anartzelosegi, joko zabaltzailea, bera jaso du, eta erasora eskura jokatu berriro Anartzelosegi, Beñatarizeta orain, baina defensa tinko ari da momentuz, Uribe Aldearen defensa. Berrantolatu, Uztartze irekian baloia laportu Uribe Aldekoek, eta joko zabaltzaileak, Ignacio Agerok kanpora jaurti du baloia defensa lanetan. Lehen aipatu dute 10 minuturako jokalari bat bidalia izan dela, hain justu ere Uribe Aldeko 15 zenbakia, Eneko Landia. Eta lehen zati amaitutzat eman duenez epaileak, esan dezagun zertan izan dezan markagailuaren gorabera, hain justu 7 eta 6
ari da irabazten Hernani, beraz ozta markagailuan, zertxo bai gehiago euki baldin badu ere baloia eskuetan, Hernanik, huts eta 3 aurreratu da Hernani Uribe aldea, zigo kolpe bati esker, gero hala ere, 15. minutuan, Iker Garbajok lehen esego egin du Hernaniarrentzat, 5 eta 3, Beñat Arizetaren gauzatzearekin, transformatzearekin, 7 eta 3, eta gero zigor kolpea berriz, Uribe aldekoek 19. minutuan, 7 eta 6, eta ondoren orekatu eginda jokoa, baina txartel hori pare bate izan dira, Beñat Iradiri Hernanikoari eta Eneko Arandiari. Beraz, alde nagusi edo alde aipam garririk orain arte ez dut ez batak eta ez besteak egin, izan, jokoan horreka, eguzkipean, Landaretok herri bezalaian, 4. jardiko norgehiagokan, eta atsenean denez, guk ere, atseden hartuko dugu, laster arte.